Kaixo Jadotibin, gaur Euskaraldiaren edizio berri bat hasi da eta Jado ikastetxea kalera irten da kalejiran ospatzera. 11 egunez, ekimen sozial honek kaleak eta bihotzak beteko ditu Euskararen erabilera sustatzeko. Eta Jadotibin horren berri eman nahi dizuegu kaletik bertatik. Kalejiran badugu zain gure lankide Joritz. Eskerrik asko zue bai hemen gaude Euskaraldiaren kalejiran, eta gero aparta da ikasleen artean, haientzat jaia da, baita konpromisoa be. Hau ba, zu zer zara? Hau bizi. Ta nola sentitzen zara? Oso pozik. Ta zu naroa zer zara? Ni hau bizi. Ta nola sentitzen zara zu? Oso pozik sentitzen. Eskerrik asko bikote. Bueno, eta orain bagoaz korrika Euskaraldira. Eskerrik asko Joritz, Euskaraldia martxan da, eta hemendik animatu nahi ditugu herritarrak eta ikasleak Euskararen aldeko ekimen honetan parte hartzera. Gogoratu, 11 egun, 11 aukera, gozatu kalejirako irudiez eta Euskaraldiaren abestiaz. Ez galdu hurrengo bideoa Jadotibin. Hau bizi, Euskaltzara bizi eta Euskara bizi. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Uda berrian loreak bezala loratuko gara kalez kale.